Kaixo, ekuazio sistema ez linealak ebazten jarrituko dugu. Hemen daukagun ekuazio sistema hau ez da lineala, x erro barruan dagoelako. Nola ebatziko dugu alako sistema bat? Argi dago erro hau desagertarazi behar dugula. Eta horretarako, lehenengo ekuazio honetan bi atalak berbi jasoko ditugu. Bigarrena dagoen bezala utziko dugu. Beraz, lehenengo ekuazioa horrela geratuko zaigu, bi erro x gehi bat berbi jasota eta i gehi bat ere berbi jasota. Lau x gehi bat izango dugu lehenengo atalean eta ikarratu. Gehi bi gehi bat bigarrenean. Garatuta eta guzti simplifikatuta, lau x gehi lau beste atalean bat geneukan, beraz gehi hiru, eta bigarren atalean bakarrik geratuko da ikarratu gehi bi. Esan dugu bigarren ekuazioa dagoen bezala mantenduko dugula. 2x ken hiru i berdin bat. Sistema simplifikatuta nola geratu den ikusita, ebazteko ordezkapen metodo erabiliko dugu. Bigarren ekuazio honetan x askatuko dugu, bigarrenean x bat gehi hiru i zati i izango da, eta lehenengo ekuazioan ordezkatuta lau bider bat gehi hiru i zati bi gehi hiru lehenengo atalean eta ikarratu gehi bi i bigarren atalean geratuko zaigu. Hemen daukaguna bigarren mailako ekuazio bat da. Presta dezagun eta ebaz dezagun. Lehenengo atala horrela geratzen da, bi gehi sei gehi hiru eta bigarren atalea geneukan moduan ikarratu gehi bi i. Bigarren atalera pasatuko dugu guztia eta horrela geratuko zaigu. Ikarratu ken lau i ken bost. Ekuazio honek bi soluzio ditu. Bost eta minus bat. Soluzio bakoitzeko x-en soluzio bat egongo da. Hau da bigarren soluzioa. I bost denean x ordezkatuta lortuko dugu hiru bider bost zati bi, hamasei zati bi, zortzi. X zortzi i bost bikotea ekuazio sistemaren lehenengo soluzioa da. Eta i birako x bi hau izango da. Bat gehi hiru bider minus bat zati bi. Beraz, minus bi zati bi. Minus bat. Ekuazio sistema honen bigarren soluzioa, minus bat, bikotea izango da. Sistema honek bi soluzio ditu. Eta bukatu dugu. Bukatzeko nola jokatu sistema batean zatik algebraikoak ditugunean. Lehenik eta behin, ekuazio hori sistema honetan daukagun ekuazio hori simplifikatu behar dugu. Izendatzele komuna egingo dugu bi ataletan. Izendatzele komuna x bideri izango da.
x bideri. Eta beste atalean 0 daukagu, zati x bideri. Hemen I jarriko dugu, eta hemen x geneukala, x-ekin biderkatuta egongo da. Izendatzaileak kenduko dugu, eta horrela geratuko zaigu. I, ken x karratu, berdin 0. Edo I askatuta, I berdin x karratu. Guzti simplifikatuta dago lehenengo ekuazioa. Bigarren ekuazioa berdinketa metodoa aplikatzeko presta dezakegu. I askatzen badugu, I berdin bi gehi x izango dugu. Orain berdinketa metodo aplikatuko dugu, eta x karratu berdin bi gehi x dela izango dugu. Atal batetara pasatu, x karratu ken x ken bi. Berdin 0 ekuazioa geratuko da. Ekuazio honek bi soluzio ditu, bi eta minus bat. X bat bi denean, bere bikotea, I azpi bat, hau izango da. Hemen ordezkatuta, ekuazio honetan ordezkatuta, I bat lau. Eta x minus bat denean, bere bikotea, I deituko duguna, bi gehi minus bat. Beraz, bat izango da. Eta bi bikote hauek dira ekuazio sistema honen bi soluzioak. Erreza izan da, ez da? Orain zure txanda izango da. Ebatzi begi bistan dituzun bi ekuazio sistema hauek. Sistema hauek ez dira linealak.